Euskara ezinbesteko tresna da gure gizarte kohesiorako. Ikusten dugu egunerokoan unibertsitatean ikasleen artean eta irakasleen arteko elkarrekintzak osatzen ditugunean. Ikusi dugu baita ere konfinamendu honetan bakarrik bizi ziren adineko pertsonengan zaintza sareak edo udal gizarte zerbitzuak edo beste voluntarioak joan direnean nola hizkuntza ezinbesteko tresna izan den elkarrekintza edo binkulu horiek eraikitzerakoan. Euskarak gizarte kohesioa sortzen duelako. Euskarak gizarte kohesioa sortu behar duelako eta tresna ezinbestekoa dalako elkarrekintza eta binkulo horiek sortzeko. Zaintza arreta hartzen degunean edo beste hainbat elementu ere agerian jarri nahi ditugunean. Horregatik, geroa euskaratik pentsatu eta eraiki behar dugu, elkar hartuz eta elkar zainduz.